datuak. Datuak, 7. ariketarenak. Eta jartzen du. Bueno, esate guzti bat eserleku dauden, orduan daude, 350, 400. Eserleku artean, eserleku daude. Bueno, hori da, lehenengo egia dugu. Bigarrena, esate gute, 4-ren multiploa, 6-ren multiploa, 10-ren multiploa da. Eta, esate gute, zenbat dauden? Bueno, orduan, hola baldin bada, eserleku kopurua. Eserleku kopurua galdetzen dute. Hau da, galdetzen dute. Orduan, jarriko dugu prozedura. Prozedura. Hau, justu dabil. Bueno, 350, 400 artean, 4-ren multiploa eta 6-ren eta 10-ren izateko, gu kalkulatuko dugu multiplo komunetako txikiena. Multiplo komunetako txikiena, 4-a, 6-a eta 10-rena esate dute multiploa dela. Horran guazekako zen multiploa. Bueno, hemen ez dugu goetik bera egingo, zer, ja, buruz jakin dezakegu, 4 nola deskomposatzen da, 2 ber 2. 6, 2 bider 3. Hori nik uste badakizutela. Eta 10, 2 bider 5. Ezta? Bale. Orduan, multiploak kalkulatzeko hartu berdiak dauden biderkagai edo faktore guztiak. 2a, 3a eta 5a. 2a, 3a eta 5a. Eta berretzailea ondienarekin. 2ak berbido ondiena. Honek ez eta honek ez. Bagoazen kalkulatzea. 2 bider 2, 4. 4 bider dikigut honekin, 4 bider 5. 4 bider 5, 20. Bider 3, 30. Orduan, 30 da multiplo komunetako txikiena. Soluzioa da 30, ez, zesan digute, 350 eta 400 artean daudela. Orduan, bi modu daude horrea iristeko. Bat esango dizuet, ez dakizuenean nola egin, truko bat, baina guri matematikoi gehiago gustatzen zaigu bigarrenera, esango dizuet nola egiten. Modu bat esatea, 30 da lehenengo multiploa, horrengo izango da, 120. 180, 240, 300, 360, 420. Zein da soluzioa? Argi dago, ezta? 360. Fai izango izateke, 360 eserleku. Hau da erabat egiteko. Nik aholkatzi zuet beste erabat egiteko ere bai. Ea ulertzen diazuten. Egiten da. Nik 360 zerrekin biderkatu behar dut hemen tartean egoteko. Bider 4, bider 3, bider 6, bider 7, egiten dudana da, zatiketa bat txikin hartzen dut, 350, eta zatitzen dut 300ekin. Eta egiten dut, zemana da hau? Hau egiten bali badut 5na, sartzen da, 6na, pasi egiten naiz. Bider 5 egin behar dut, ezta? Horra, bider 5ekin, enaiz iristen. Horra, zer egin behar dut? Bider 6. Horra egiten dut, 300 bider 6, 6 bider 0, 0, 6 bider 6, horita masi. Ikusten ez dena zera, 300 izateko. Hau oso da, zenbakia oso urti da honean, hemen, 350 ikusten zuten dela, bat, 2, 3, 4, 5, 6garrena. Izan ezkero, 4.500 edo 10.000 ez gineak horrela joango. Horretik egiten dira, zatiketak. Hau da, 7garrena ariketa. 8garrena. Bueno, hemen irakurtzainez, beheko zenbakiak tabletan sartu. Horrengo zen tabletan sartzea. 3 zutabe ditu, taulak, eta ditu. 2-ren multiploak, nik hau hola jarri dut, bestela asko idatzi bat dut. 3-ren multiploa eta 11-ren multiploa. Jarriko dut horrela, eta ea nola atzatzeko. Horrela, horrela, ea, asko gara. 111. 120, 121, 220, 1.321, 1.155 eta 2.000. Errexena da, lehenengo hemen sartzea, GM eta ez bakoitzak ez gara joango
sartzen nun dagoen, baizik erresagoa da, nik esan dizudan bezala. Bire multiploa. Bire multiploa izateko bukatu behar dute 0, 2, 4, 6 edo 8. Edo bikoitia esan. Hau ez da, hau bada, 120. Hau ez da, hau bai da, 220. Hau ez da, eta hau bai. Kasualia ziruak 0 bukatzen dutenak. Bukatu ditazke 2, 4, 6 esan dizuet. Hau bire multiploak. Iruren multiploak. Iruren multiploak izateko zifrak batu behar dira. Eta iruren multiploak dira. Bat gehi bat, iru. Hemen sartzen dugu. Bat gehi bi, iru. Hemen sartzen dugu. Bat gehi iru, gehi lau. Bat gehi iru, gehi bat. Bost. Ez dugu hemen sartzen. Bost delako. Bi gehi bi, lau. Erez. Bat gehi iru, gehi bat. 6, 8. Hori erez. 8 delako. Amabi bai da. Iruren multiploa. Horra, 1155. Eta azkena, bi ez da iruren multiploa. Oan, zateameka. Zateameka egiteko, goratu zaitezte. Hemen jarriko dut. Tasten geha. 111, eta oran, hau jartzen genuen, eta bi habe batu, eta kendu hemen dagoenari. Bi ken bat, eta ez da, ez ameka eta ez zero, hau ez. Berdin, bat, bi, zero. Bi ken bat, zero, hori ez. Guazen beste hau. Bat, iru bat. Irurik kendu bi, erez. Urrengoa, berrendogei. Biri, kendu, bi, zero. Zero, baldin bada, berrendogei, bada amaikaren multiploa. Urrengoa, jarriko dugu, hau ja kenduko ditut. Hasiko geha, 1230. Bi haue batu bat ditut, lau. Bi haue batu bat ditut, lau. Lau ke lau, zero. Horran ebengoa da. Amaikaren multiploa. Hau, 1155. Bi haue batu bat ditut, 6. Bi haue batu bat ditut, 6. 6 ke 6, zero. Haure bada. Eta 2000. 2000, ikusten ez bezala, bi haue batuta, 0. Bi haue batuta, bi ken 0, bi. Horran, hori ez da sartzen. Hau izango izake, 8. ariketa.